Ziur nago. Ogo handia daukat. Hala beharko du. Parrokia berezi batera bidalko baitzaitut. Oso berezia? Altzania? Prestatu ekipajea trena biarritzen goitza. Ez, biarri zinezkoa da. Klasea dozka seminarioan eta gauza asko egiteko. Oso gaztetxo. Hogei gutun idatzi dizkidatu alako aukera bat eskatuz. Beraz orain jarri aitzakiatik. Joan Agudo, parrokiaren kargo egin, eta jartzeko praktikan Vatikanoan ikasitakoa. Bai, jauntzi prestua bainoa. Errespetu osoz ez dakit zergatik dagoen alako presa. Parrokoa herriarekin itxaitu delako. Batez ere alkatearekin. Sozialista da. Beraz, giroa baretzea eta oiatigian bakia jartza dago gizu. Agudo batela. Erantzukizun handia da, jauna.